flota taldiaz harremanetan jarri txea, pues, kusi zen ekintza politxe zen alda. Hase garrantu dola antin, da su flota taldi zen gara laguntzaile. Eta, pero, ba, jente asko, teia fronto egiten dan, eta parte, markien urtara egin beti txapelketako partidu beti karteko interesa egoten da, da beste jarraipen bat, ba, bueno, pelotia irtera bat moteko errixen, eta izeteko bat ez eskolentzako eta ba, irundi modul eta ba, beti da gantxo bat. Da usta egin behar bienti moten dan ez errixen, ba, hori gure bintzeko pizkata zuen dut. Azkenean, ba, bakarrik eskarrak emon bai edoletxari, bai markiñako jenteari, eta, bueno, a ver, partido bat egiten dugun, eta jenteak ba, disfrutatzen da benez. Bueno, eskerrik asko daretxari eta jendeari, ba, Juan Pablo bezanan bezala, ba, hona ekartza ditik partidua, nik ez dakit lehenengo partidu da bigarrena jolastu dutzen, nintzatu gure itzaiak, ba, bigarren partidu jolastea Aimarren kontra lauterdiko zein finala. Gauza polita izango litzateke zein final horien den jolastea, ba, espero dut jendea guztora gelitzea bi partiduekin, da gozatzea pilotari ez ez. Ezkerrik asko gutu mugak motiatzea izan.